Al per al per ignecatu conais na jestu en ali murcen. Gombida pena egin dizut da zaude kopeta zimurtzen. Saiatu zaite gugan aurbildu, taktibatzen hain zuzen. Ta batez ere zure kritikak borondatea bihurtzen. Ena izaritzen zue ekintzak neurekin alderatzen. Zuek zeonak gau beltzak sortu eta gazteak trebatzen. Ni horri biltzen naiz nire berriak Twitter bitartez edatzen. Sentitzen dut beste zertako astirik etzait geratzen. Etorri zaite bileratara, bertan denbora igaro. Ala herri bat euntzen baita eskuz esku. Instagramen hobeago, gero kalera atera eta sare sozialik ez dago. Sare sozialik ez dago, baina norbera da armi arma. Ibiltzen dena kalerik kale eta bere baitan barna. Zuek hainbeste ohitura itxi, hainbeste organigrama. Ta goitik bera begiratzeko badauzkat aita. Beraz harreman bat sortezagun, aurrez aurre parez pare. Ea berriro aukerak ez dun egiten eskutik alde. Inoren kontra ez baika biltza, baizik herriaren alde. Nere tokia usteko prest naiz, zu hartzeko prest al zaude. Horrari zara indirekta bat eta beste bat jaurtitzen. Txamponak alde bikoitza dirurik ez du jaunkitzen. Prest ote nagon galdetzen duzu, galdetu gabe askizen. Nik nahiko lan dut nire bizitza, nire beraz ez zaude zure momentu edo une onenean. Tematzen zaren sare sozialek dakarten itomenean. Zentratu zaite herrigintzan da saiatu.
zaitez ormenean, zure tokia egon liteke beste on aldamenean. Naiz ederra den auzo lanean sentitzea elkarrekin, oraingoz behintzat ez dut beharrik, ta ez nioke nahi ekin. Urrengo baten estrategiaz plantea zazu desberdin, ta zuela naetza zuela gaur bezain egin.